ametsa betetzera doa. Zer duzu buruan? Nire bizen batoz. Ea. Etzi nite nituen bere izten, etzi eta etzi. Ez ezazu, inoiz, etzi. Ea. Errumanian jaio nintzen ni, naizta gero urrun utzi. Aitak ta amak eskolan sartu, ta euskeraz irakatsi. Naizta bertxotan petresku edo, lumakuak garen gutxi. Bertxolaria izan nahi nuke, gaur ez baldin bada etzi, eta amets bat bete nahi bada, ezin duzu inoiz etxi. Eskerra txapelketa bukatu dena. Eskerra bukatu dena. Eburu durik jasunak eta eskerra jenteak ere txaloko hor jotzen duen. Bai, eskerrak, Iruñan jatorra dira. Eskerra. Ai. Gustatu zaizue txapelketan egin duguna? Bai. Txaloko hor jotzen dute hauek, eh? Bai. Bai. Kontratatuko zaituztegu bertxotarako publiko bezala. Bai. Munduko bertxo saiotanetan publiko egon beharko duzu epeti. Hori orain probatuko dugu. Adar pixka bat joko diegu? Bai. Bai. Ea pixka bat, ea pixka bat. Baina itxarra nago oso, haiko dago. Ba. Salto eta salto. Ara. Zer esango diegu? Ara. Hemengo lagun hauek, badute kemena, badute kemena. Hau da Iruñeako, aita guapoena, aita guapoena. Eta zure zapiak badauka gantxoa, badauka gantxoa. Horrela ematen duzu argitxo iratxoa, argitxo iratxoa. Tan eskatila ube, dagonez edarto, dagonez edarto, mikrofono ederra, dauka besteko. Ta kameralari bat, daukagu hor bertan, gaur gu ETV baten, gaueko amarretan. Ta hemen gonezka hau, horren naturala, jantzita ekarri du, etxeko mantala. Ta hiru umerekin, kargatuta aizu, honezkero bi hankak lokartu zaizkizu. Ta honek regaliz bate, daukanez edarto, eskoba ederra da hau, dena garbitzeko. Aurpegia zikina, zabiltza aintrebe, ta ez diguzu eman, zatitxo bat ere. Bueno, nahi da gogotu txaloa jotzeko. Baina besteko, deno batera bestuko dugu.
Horain abestitxo bat, eta gero dantzatxo batzuk egingo ditugu musika pixka bat ipinita jairoan gaude eta gainera pospozik ai, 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 ai. Nik egin nahi du probatu irrintzia. Ia. Bukera, kikiriki! Kikiriki! Bueno, gu pospozi gaude, saiatu garelako, bertxotan egitea lortu dugulako, eta zuek ere lortuko duzue, bai horixe, berdin da, kantutxoak izan, hau gaztetxoak izan, haupa, japa, bertxolari! Venga! Honek botako ditu, puntu erantzunak. Bueno, egia da, egia da, bertxolari garelako, egia da, egia da, Laida ta Eneko. Ea denok! Egia da, egia da, bertxolari garelako. Egia da, egia da, Laida ta Eneko. Errumanian, Kolombian, Marokon zein hemen, inoiz ez du inporta non jaioak garen, baizik zer garen eta lagunak non dauden, lagunak non dauden. Horrein denok, eh? Egia da, egia da, bertxolari garelako, egia da. Berdin dio Rodríguez, Agirre Petrescu, ezin gara ibili izenekin estu, izana beti dago norberaren esku, norberaren esku. Egia da, egia da, bertxolari garelako, egia da, egia da, Laida ta Eneko. Azkena! Azalen kolorea edo abizena, ez erreztu bereizten zarena naizena, euskara da euskaldun egin gaituena, gaituena. Gora euskara! Egia da, egia da, bertxolari garelako. Egia da, egia da, Laida ta Eneko. Oso ongi abestu duzue, eh? Ze artistak, eh? Bona, donai amarroan minutu musika bizka jarriko dugu ginoz, eta kanakira egiteko, ez da? Bai, ipiniko dugu musika bizka bat, ipiniko dugu eta zue badakizu, eh? Jarraitu bertxoekin gozatzen, euskera minganean eta euskera bihotzean, hemen Iruñako bihotzean, bai horixe. Ipiniko dugu musika bizka bat, Laida, zein ipiniko dugu? Niri gustatzen zait, ez dakit, euskeraren txantxangorria polita da. Edo beste bat, ipiniko dugu? Ez ari gustatzen, Aldapan gora! Aldapan gora! Bai hori xei, piniko dugu oraintxe, atorkitzen badugu, primeran! Do it tonight. The hate is the way.
Eta baila! Egingo dugu orain kale jiratxo bat bukatzeko! Bai, kale jira! Kale jirak egiten artista dira eta hemen Iruña aldekoak! Guazen, guazen gure! Bukatzeko! Bukatzeko! Eskapista
Eta Eneko berez, naiz da gaur Laida eta Eneko izenga zen. Eta Petrescu etzi ez etxi urantzez lan hau Petrescu bakarrik garatuteko gauza bat da lanku edo bueno, Petrescuale elkartean bitartez eindako antzerki bat. Eta horre baita maguk antzestu dugu edo hori da. Eta da pixkat bertsolaritza umei helarazteko modu bat eta bat ez behar idean agusi izaz, ba, ez da bela zertan euskaldun eskolerrean jaiotako euskaldu puru izan euskal zaletzeko eta bertsua gustatzeko. Orduan ba pixkat kontatzen da neskato errumaniar baten historia eta hoxe da labur izan da. Bai, kontua da gioi egin dau Jon Maiak eta Jon Maiak berak beran bizipenetatik ateratako gioi bada, zelan bera etorri zen, ba bueno, beran gurasuek eta Extremaduratik eta Zamoratik eta etorri zen eta beraz zelan ikesieban euskeraz eta bertso eskolarak usar da hango anekdota batetik. Ez da ezibala bere itzi, etzi eta etxi. Eta hortik anekdotatik, ba, Jon Maiak garatu dugu gido bat, eta hiru antzesle ibiltzen gara, ba, hau egiten, ba, Nerea, ni eta gero Itxaso Paia, ba, txandaka, eta gaur zuerteu da, ba, irunen, San Ferminetan, ba, edarko eki, Hori da telebista. Hori da telebista, era. Telebista! Eta gaur ba, hoxe San Ferminetara etorri gairuñara oso gustora, Markinetik, eta giro edarre darra egon da, genti oso adi, oso gustora gube oso gustora sentiduga. Piskate laburtu edo eraldatu egin dugu, askotan lekura egokitzeko ba, aldatzen dugu piskat antzesana, eta maieran ba, kanta batzuk ipini, eta bueno, improvisazioen partido bertuena beti itxen dugu, baina piskat ba, egokitxu urena eta kantau geixa, eta zaito oso gustora, sentazin jorok horra oso ona. Ba, ahi ez da erratza izaten holan, Plaza Zabaletan da zarritzen da bertzolaritzi eta umientzako antzezpena hau geixa formato txikireko da ukentzaute edo gertuko formatora, baina egiz izan oso adi egon di, Eta egiz izan laburtsu hau behin dugu eta bera maiera kanta batzuk eta pixka moldatu dugu, baina oso adi egon di, Normalin egiz izan, gu mugitzen gara ba, formato txikitsu hauetan, guztetakulako ba, gertutasun hori, herri txikisek, Umi gertu... Ba, oso sali gara gu gertutasun horrena. Baina, bueno, plaza hundixetan be, edartu, bihurri barik, eta oitxute gauz egiz izan, zorizionez tabla guen ibiltzen. Eta ibiltzen ga, Euskal Herriko herri zerri azkenin lanku bertso zerbitzuak enpresiai eskerrak. Hori, azkenin bertso zalekarti sortutako egitasmoa da, ba, ez bertsolaritzi, ba, bakarrik bertsuta bertso zurrune bari, ba, pixkat beste disiplina batzuk eta be, Euskal Herri osora zabaltzeko, eta kasu honetan, ba, umien gana zabaltzeko, eta bueno, emaitza hona da, beti honen ba, gustora geratu, zue gustora geratu zaria? Bai! Gaizo! Gaizo! Honen irribarrietan igertzen da, ba, gustora pasadiela eta gu, posi, bueltako gara, nahitxe, ordu terriko biaji euki etxera, Markina semenera eta eutxe jaixi egizen, Ja, hori da. Ba, benak, bueno. Gonbidatute, bastan aldetine bozue Markiñeko Carmen jaixita etorri. San Ferminek amaitu eta guana, inderrak badu bezuez. Bueno, agur eta hurrengo arte. Agur!